Bueno, egun ondan hori, ezoiko kulturretzeko artezkaritza batzordeari hasiera emango dutzagu. Puntu bakarra dakagu gai zerrendan, aurrekontuen gaia da, baina ohartzu bat esatearren, gaur ikusten duzuen moduan ez daukagu luz gugaz, uste dut danok ezagutzen duzuela egoera eta horregaitik ez dago, eta Paula egongo da bere ordezkotan, bale? Beraz, galdera oso teknikoren bat badago, hartuko dugu nota eta azalduko dugu aldugun moduan, bale? Hurrengo batzordean edo dana delakoa. Bueno, dagoeneko hartu duzue aurrekontuaren txostena, eta, esan genke, kulturretzeko aurrekontuak 3 lerro nagusi jorratzen dauzala. Alde batetik ikusiko duzuen moduen, langile publikoaren ganako apostua daukagu, horretan be aurrekontua igo egingo dau, alde batetik postuen valorazioa egiten gagozalako, eta, kantitate bat gitzinez, sartu dugu aurreikusita eukiteko, nahiz eta emoitz finala ondino ez daukagu. Eta ikusi duzuen moduan be, beste zati baten dago sartuta, langile barri bat sartzeko asmoa daukagula gure artean, jaien inguruan eta beste hainbat arloren inguruan gugaz elkarlanean ibili daiten. Beraz, lehenengo kapituluan ikusten duzue 6,7ko igoera bat. Gero, egia da, bigarren kapitulan moldaketa bat dagoala, eta batez ere COVID egoerak eragindako... Irantzu, barkatu, hasi baino lehenago, no sé si os va el traductor, os va a decir en castellano, tenemos una duda respecto al tema de los presupuestos, de cómo se han traído a los diferentes órganos rectores, no sé si alguien ha estado leyendo. Tenemos duda en cómo se han traído, más que nada porque según la modificación de ROM, o sea, no tenían que haberse pasado antes por el Consejo de Rector, antes de que pasase por alcaldía. Al final, no sé si alguien ha leído la normativa. Hau da egiten gagozana, hau da kontseilua, ametik pasatzen gagoz, eta gero bialduko dugu udalera, hori da puntua. Hemen bozkatzea, aurrekontua, kontseiluan, gero udaletxeak onartu dagian. Vale, duda hori genukan jakitarren, nola informazio guztia ja jaso dugun aurretik eta uste genuen lehenengo egin behar zela hau, ondoren Roma irakurrita, modifikazio irakurrita galdera besterik ez da. Hori, hau da prozedimendua. Batzordera dakargu, landu dagigun hemen, onartu edo ez onartu egiten da, eta onartu eskero, udaletxera igorri egiten da aurrekontua, gero udalbaltza honetan onartu daitezan, edo ez. Bale, bai, duda hori zen, ez genukan argi, azkenean denboraz denazo konprimituta egon denez, tempoak ikusita, eguna baziren dia sabilez edo ez, nola zegoen, karo, gu azkenean denboraz oso justu ibili gara aztertzeko, eta duda hori izan hasi baina lehenago jakitean nola zen ejekuzioa lehenago pasatu hartzen edo ez, edo hemendik pasatu hartzen eta gero alkaldia bazeukan, nola azte artean alkaldia berezkoan zeukan edo zeukan jakita arren besterik ez da, aklaratzea arren, imaginatu nola ibili garen aztertzeko eta horregatik. Prozedua, hemen da, azalpenak emoten dira aurrekontuaren inguruan, hemen, eta gero ja, ametik udaletxera igorri egiten da aurrekontu proiektua. Basaten nengoan moduan, egia da, bigarren kapitulan moldaketa bat dagoala, baina dana da, COVID egoerak baldintzatuta eragindakoak. Alde batetik, 2021an kalean ez dugu aurreikusten ekitaldi handirik egongo danik, COVID egoerak eraginda, hain zuzen be, eta beraz, azpiegituratan, alokatzen diran hainbat azpiegitura, karpak, montaje-desmontajeak, aulkiak, kesiak, kaleko segurtasuna, komunak eta holango gauzak ez dugu alokatuko,
eta udal honek azpiegitura propioetan egin dauen inbertsioa balorean jarriko dugu, Andres Isasi, erreka eta musikebarrik gehiago erabilita. Beraz, hemen aurrekontu moldaketa bat dago hor. Gero, komunikazio arloan efizientziara bideratutako aldaketak egiten gagoz, paper kudeaketan, kartelen distribuzioa, publizidadea eta bar, eta komunikabide bide barrietara zuzenduz, hau da, online komunikazioa sendotuz. Beraz, horbe aldaketa bat daukagu. Eta gero, kulturrekintzan partidan hor beste moldaketa bat daukagu, hain zuzen COVID egoerak ez deuzku errestuko, alde batetik, bertoko artistenganako apostua egingo dugulako, aurten batez ere oso garrantzitsua delako, bertoko artistenganako apostua, eta aldi berean, nazioarteko izen handiak ekartzea, gatzago izango da, mobilizazioa herrialden arteko bidaiak egitea gatz dagozalako, eta horrek gatset handiak ordaintzea ez da posible izango. Beraz, eta alde batetik bidaietan aurreztuko dugu dirua, ez dutzagulako bidai handiak ordaindu beharko, eta bertoko artistenenganako apostua izango da. Gero aurrekontua ikusi baduzue, gastuen aldean, bigarren kapitula 7 ataletan banatzen da, alde batetik liburutegiak daukaguz, 106.680 euro dagoz, eta bertan liburutegien ohiko programazio eta ekitaldiak egiteko erabiltzen den partida da. Horretan, ezgaiko gastuak, ekitaldi antolaketak, katxetak, liburuen arteko mailegu kudeak eta sistema, eta sartzen dira. Administrazio orokorrean, hor 375.000 euro daukaguz, eta berton erakunde osoari zerbitzu emoteko gastuak sartzen dira. Adibidez, mota guztietako mantenuak, telefonoa, material informatikoa, garbiketak, seguruak, autobabes planak, aforo eta segurtasun memoria, dietak eta bestelakoak. Gero, kulturrekintzan, 1.520.000 euro daukaguz, eta hemen kultur ekitaldiak eta programazio gastuak dagoz. Hau da, tailerrak, ikastaroak, gabonen antolaketak, artisten behar dabezan katerinak, bidaiak, katxetak, aizegetxoak, getxo arte, komikia, eta hainbat programa gehiago dago sartuta. Gero, azpiegituratan, 833.000 euro daukaguz, berton ekitaldiak aurrera ataratzeko behar diren azpiegiturak eta asistentzia pertsonen kontratuak dagoz. Bai argi soinu, segurtasun edo eta laguntzaileen kontratuak. Adibidez, hemen komunak sartu genduke, sesiak, aulkiak, mailak, argi soinu aparatuak, segurtasuna eta bar. Gero, komunikazioan 541.000 euro daukaguz, lehen esan dakoa, efizientzarako bidean, eta berton ekitaldiak iragartzeko erabiltzen den partida da. Agenda, kuñak, sare soziala, bideoak egitea, argazkiak eta bar. Gero, euskaltegian, batez irakasleak dira, beraz horbe kapitulo bat izango litzateke, langileen nominak ordaintzea euskaltegien egunean egiteko, baina alan dabe partida txikitsu bat dago gastu txikiak ordaindu ahal izateko. Eta gero, 7. zatia egongo litzateke, herriko jaiak aurrera ataratzeko partida, eta berton 200.000 euro dago sartuta. Batez bere, herriko jaiak aurrera eron ahal izateko erabiltzen diren azpiegiturak dira. Gero, 4. kapitulora pasatuko ginateke, diru laguntzetara, eta bertan ez dago aldaketa nabarmenik, gitzi gora bera dana mantentzen dugu bardin-bardin, zati txikitsu bat izan ezik, instrukzioak esaten eban moduan, 21. maiatzera arte, kale ekimenak ez dira finantzateko, beraz, jaiak, ametik eta maiatzera dagozan jaiak ez litzateke kalean ospatuko COVID egoera dela eta.
Gero, eta udako formatu berera pasatuko ginateke. Eta hemen daukaguz, gero, bestetik daukagu herriko alkarteak euren egunean eguneko ekitaldiak egindagi esan, daukagun diru laguntza deialdia. Eta gero, bestelako diru laguntzak bardin-bardin mantentzen dira, Utopian, Aldai Patronatua, Begihandik, bekak eta sariak. Eta gero, 6. kapituluan, liburuetarako, liburu erostea eukiko genduke, liburutegiak euren fondo bibliografikoak eta barrizten joan daitezen bai. Hau da, gitzi gora bera, kulturetxearen aurrekontuaren azalpena, ildo nagusiak hemen daukazuez. Eta ez dakit galderarik dagoan, ezer komentatzeko edo... Bai, Gonzalo, mesedes. Gracias, señora presidenta. Bueno, gracias por la información dada. Nosotros teníamos algunas preguntas, tanto en los ingresos como en los gastos. Bueno, esta implica a los dos, tanto ingresos como a gastos. Ha desaparecido la partida, o se ha puesto a cero, la partida del cine de Musiquebarri. Había una partida de ingresos el año pasado y había una partida de gastos de números redondos, 139.000 euros. Este año no hay nada. O sea, 2021 no hay la partida cero. Entonces queremos saber si esto es porque no se va a dar, no va a haber cine en Musiquebarri, o si no, explicar cuál es la razón. Y luego también en ingresos hay una partida nueva que es sanciones a terceros. Bueno, son 5.000 euros, pero bueno, viene aquí la número 399-0200. En ingresos, sanciones a terceros, 5.000 euros. Es una partida nueva. Entonces, queríamos saber a qué se debe, qué consiste esta partida. Luego, vemos que también no hay ingresos por explotación del cine, que eran 42.000 euros el año pasado, y tampoco hay ingresos por parte de otras empresas, que eran 52.000 euros. Queremos saber por qué este año no va a haber ingresos por parte de las empresas. Y hay una disminución, entiendo que es del Gobierno vasco, en la partida 410-0211 de la Administración General, que el año pasado eran casi 94.000 y este año casi 56.000. Hay una bajada de 38.000 euros. Queríamos saber por qué, a qué se debe esta disminución. Y luego, bueno, luego teníamos algunas preguntas sobre los gastos. Sí, bai, hobeto, zatika, bestera galdu egingo doda zainbat galdera. Vale. Bueno, zinearena, egia da, sasoi baten aurreko urtean aurreikusita geunkala esleipen bat ataratzea, zinemaren esplotaziorako, aurten momentuz ez da emon, eta beraz, datorren urterako, 21-erako ez dugu egingo formato horretan. Egia da, zinema Musiquebarrin eta kulturetxean orokorrean badagoala, baina kudeaketa propiokoa da, eta ikusi dozuen moduan programazioan fijatu basarie, dagoan programazio guztia kulturetxeak kudeatutako programazioa dela, bertoko zinea edo holango kulto zinemaren ingurukoa, eta beraz horretan gagoz. Kudeaketa zuzenean, esan dagigun gure partez. Laguntzagaz, evidentemente, baina kudeaketa propioan. Gero, ingresos por parte de empresas eta beste erakunde partetik ikusi esan duzu, jeitsiera dagozala, bai, jeitsiera batzuk dagoz, baina eurek enpresak eta dire, egiten ziren patrozinio ingurukoak, hitzarmenak, alkarren artekoak. Eta batzuk COVID egoera gaiti jauzi egin dira, ezin dabelako aurre egin. Orduan beraz horrek partidak bajatu dira. Eta bueno, eta beste erakunden memoria berak azaltzen dauen moduan, ingresuen edo diru sarreren kalkulua, estimazio bat da, nahiko prudentea egin da, ikusten dugulako egoera zein dan, eta beste erakunde batzuk zelan dagozan, eta orduan gurago izan da
zati horretan ingresoen edo diru sarreren partidan espiritu nahiko konservadore bat eukitea eta aurre ikusi gitxiago jasoko dugula eta ez gero kudeaketa arruntan sorpresa bat euki eta itxaroten gengo diru laguntza bat edo patrozinioren bat edo dena delakoa azkenean ez emotea. Ze enpresak eurak dagozan moduan dagoz eta eurak ekarpenak murrizten dagoz. Eta gero beste faktore bat dago, ez dakit hori aitatu dozun, aforo murrizketak daukaguz momentu honetan, beraz normalean ekitaldi arrun baterako 760 edo 800 sarrera jarri albagendu zan salgai, sasoi honetan ezin dugu guzti horrek jarri salgai. Beraz, horbe diru sarrerak gitxitu egiten dira. Marcatu, antes de continuar, quería ampliar lo de Musiquebarri, si es posible. ¿Vale? O sea, según lo que acabo de entender, me acerco a esto. Según lo que acabo de entender, entonces, como es gestión independiente del ayuntamiento, o sea, es una gestión privada por parte de Musiquebarri, del cine, estoy hablando del cine en este caso. Musiquebarren dagoan kudeaketa guztia zuzena da. Sasoi baten aurre ikusita egon zan, esleipen bat ataratzea, espazio kudeaketaren espazio. Esleipen ataratzea. Vale. Baina hori ez da geldirik dago eta ez da aurre ikusten 2021 hori gertatuko danik. Vale. Entonces, ¿no se va a programar cine en todo el año en Musiquebarri? Ez. Vale. Zuzena, kudeaketa zuzena. Hirugarren batek egin beharrean, kudeaketa zuzena daukagu. Eta ikusten baduzue programazioan, astero zinema dago. Y en este caso la partida entonces está en actividades culturales, en acción cultural y no está en Musiquebarri. Vale, gracias. Era eso. Es que Musiquebarrik berak ez dauka partida espezifiko bat. Vale. Osa, 7 partida dagoz, kapitulo 2an, bigarren kapituloan 7 partida dagoz, eta horrek lehen zehatz-mehatz aitatu dodaz, eta hor sartzen dira dana. Ya está, gracias. Vale. A ver, Gonzalo, galdera gehiago zeunkazan gastuen inguruan uste dut. Sí, no, bueno, sobre los ingresos, esa partida nueva de sanciones a terceros, que a su vez ha desaparecido una partida de 5.000 euros de alquiler de Musiquebarri. Entiendo que esa partida es de grupos culturales que quieren alquilar las salas y este año no está esa partida, es decir, ha desaparecido. Queremos saber si ese es el motivo y saber lo de las sanciones. Y ya en gastos, en el departamento de... Bueno, es una partida pequeña, pero como ha desaparecido nos ha llamado la atención. En el departamento de Administración General Cultura, la 201.0000, arrendamientos, edificios y otras construcciones, el año pasado eran 11.000 euros. Este año ha desaparecido la partida. A ver a qué... ¿a qué se refiere esa partida y por qué ha desaparecido? A ver, bigarren hau da, badakizue San Martin Elizaren lokalak hainbat alkartek erabiltzen dabela, eta hor egiten genduana da, ohiko gastuetarako lagundu, ezta? Eta ikusi danez, gehien erabiltzen, sasoi horretan gehien erabiltzen eben lokalak eta gehienak ez dinot danak, ez gaitesan absolutak izan. Getxo lagunko oiakeko perfileko jendea zanez, nagusien alkarteak ziren, gehien erabiltzen ebenak lokal horrek, egin dana izan da partida hori udaletxeko dagokion arlora pasatu. Eta gero, alkilerretan, hori da, ordenantza barri bat lantzen gagoz, beraz ordenantzapean kudeatuko litzateke guzti hori. Beraz, partida horretan ez dugu aurre ikusten. Ordenantzaren kudeaketan barruan baino. Sí, en
En el departamento, bueno, Administración General Cultura, hay dos partidas que han disminuido, bueno, entiendo será porque al final va a haber menos actos, la de estudios y trabajos técnicos y servicio personal auxiliar, que disminuyen un 20% y un 25%. Bueno, Ez hori da esan duguna lehen, hainbat ekimen, hasieran esan dudan, ezta? Hainbat ekintzak lehen kalean egiten ziren, baina momentuz ekitaldi handiak kalean ez diran ez egingo, COVID egoerak ekarrelaik esan eraginda, horrektan apur bat ajustatu eginda eta hainbat ekimen beste daukaguzan ekipamendu guztian aforoak eta bar kontrolatzea asko zerrezagoa danez kalean baino eta bar daukaguzan ekipamendu zoragarrietan egingo dugu. Eta orduan horregaitik ez dugu behar horren beste memorias de aforo kontratatu, ez dugu horren beste memorias de seguridad kontratatu behar eta holango gauzak. Eraikinak euren autobabes plana daukielako eta behin eginda gastu hori aurreztu egiten da. Y ya la última, en el programa de infraestructuras culturales y actividades de soporte, has explicado que, bueno, tiene su lógica, va a haber menos eventos en la calle, con lo cual se reducen una serie de gastos, el alquiler de maquinaria, la seguridad, etcétera. Pero, sin embargo, ahora la pregunta es al revés. ¿Va a haber el mismo número de actos en Musique Barri? Lo digo porque en ese mismo programa vemos cómo disminuyen todas las partidas y en una cuantía relativamente importante, y lo has justificado, pero, sin embargo, en la última partida de ese programa, asistencia técnica de Musique Barri, permanece igual. Entonces, eso es para saber si se van a celebrar los mismos eventos o no, porque disminuyen todas del mismo programa y de repente esta se mantiene igual, pues queríamos saber por qué. Erreza da azalpena. Badakizue Musique Barrik urtebete borobiltzen pandemia itxiera eta barren artean urtebete daroa martxan. Bere sasoian egin ziren pleguak, egin ziran, baina orain urtebete lanean egonda ostean, badakigu nondik optimizatu genken hainbat eta hainbat plegu. Ikasi dugu, lehenengo urte baten hainbat jakituri lortu dugu, esperientziak eragindakoa, eta oraintze bertan plegu barri batzuk gagoz lantzen, zerbitzu guzti horrek emoteko, eta optimizazio bideak aurkitu dugu. Beraz, garbi esan eike, Musique Barri be, koronavirusa baimentzen badeuzku, aktibitate potentea beutiko dauela. ¿Besterik badago? Bai, Carolina. Sí, bueno, tenía preguntas parecidas, pero había alguna que se quedó fuera. ¿La inversión en libros que se va a hacer para los fondos de la biblioteca es la misma que nos explicasteis en la Junta Rectora pasada o es otra adicional? A ver, urtero beti sartzen da partida bat liburutegietan liburuak erosteko. Eta igaz be, 20.000 euro izan zirela uste dut, bai, izan ziren, baina aurten egin duguna, lehenko eguneko batzordean azaldu nebana izan zen, liburuaren azoka ezin izan zen ezemon, eta naiz eta, hainbat lan egiten genduzan liburu dendakaz azoka aurrera eroateko, ikusi izan ez egoala baldintzarik egokirik zeo proposatzeko, ezta? Orduan, apur bat liburu azokaren espirituari heltzeko eta zelan lagundu eta zelan egin ekarpen bat herriko liburu dendetan eta era berean liburutegientzako onuragarria izan daiten, erabaki genduan partida extra bat aurten liburuetan inbertitzeko. Eta hori da azaldu nebana. Hau da, betiko partida, orokorrean urtero fondo bibliografikoak barriztatzekoa. Eta joan dan batzordan azaldu nebana, izan zen 20.000 egindan extra bat.
bueno, explicasteis antes que la partida que tiene que ver con asociaciones se mantenía intacta. No sé si tiene relación con la partida 48, 10.000, el número, que habla de una reducción del 4,6 a instituciones sin fines de lucro. Bai, hori da... ¿Eso qué es, un ajuste o es que hay alguna que...? Ez hori da azaldu doana, aurrekontuaren instrukzioak berak esaten eban, kale ekimenak ametik eta maiatzera ez direla finantzatuko. Beraz, jai batzorden partidan hor sartzen dira jai batzuk ametik eta maiatzera. Eta horrek dira kale ekimenak ez dira finantzatuko eta aurreko, uda honetan egindan moduan, formatu horretara bideratuko genkezala, horretara edo antzekora bideratuko genkela emetik eta maiatzera dagozan jaiak. Baina beste guztia bardin-bardin dago. Hau da, ajuste bat ametik eta maiatzerako jaien inguruko partida horretan. Y luego, por último, entiendo, por saber si fue la explicación, en la partida de fiestas y festejos sí veo que aunque vemos la clara reducción, pues evidentemente por el COVID, del porcentaje creo que es como un 9,3%, pero no se reducen, por ejemplo, las partidas de alquiler de maquinaria, estudios, trabajos técnicos y alumbrado. ¿Esto a qué se debe? A que como se trasladan ciertas actividades digamos, a las infraestructuras del ayuntamiento, se mantienen esos alquileres. A ver. En la partida de fiestas y festejos. Bai, jai partidan hori dago, esan duguna da, ametik eta maiatzera kalean ez dela jairik egongo. COVID egoera dela eta. Baina maiatzetik aurrera zer gertatuko dan ez dakigu. Beraz, maiatzetik eta abenduaren 31 arte, hor jai batzuk dago aurreikusita gertatuko direla. Beraz, egin albadira aurrekontua eduki beharko dugu. Prebisioa da. Ez da, imaginatu de repente badanok gagozela gitzi gora bera ondo kalea ja ohikotasun baten erabili daitekela, ohikotasun holango erabili daitekela, eta partida hau ez bagonko aurre ikusita, kaos baten murgilduta egongo ginateke. Orduan, bada espada, mantendu da maiatzetik eta abendura egon daitekezan jai guztiak. Bada espada. Listo. Beste galderari badago? Ez badago, bozkaketa egingo genduke, aurrekontu proiektua alkateari igortzeko. Beraz, kontrako botorik? Kontrako botorik? Kontrako botoak EH Bilduko dira. Abstentziorik? Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta aldekoak Euskadiko Ezkerra Partido Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, onartutzat geratzen da kulturretzeko aurrekontu proiektua eta alkateari bialduko dutzagu osoko bilkuran landu daiten. Eskerrik asko.